Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernández eta Iñigo Asensio. Zen olako asteburua izue. Atxeden hartzeko balio izan du, baina munduan gertatu denak ez digu deskonektatzeko tarte handi egirik eman. Egia esan edonora begiratuta badirudi munduak ez duela atxedenek hartu pasadiren bi egun hauetan. Hasteko notizi sorta ederra daukagu hemen. Ea ba, etxetik hasiko gara. Hauteskundeak. Euskal Autonomia Erkidegoan lehendakariak uztailaren 12 iragarriko ditu hauteskunde autonomikoak, alderdi politikoen jarrerak entzun ostean, hori bai. Eta etxean jarraituko dugu. Gaur goizean zoritxarrez Beriainen 54 urteko gizon bat hilda lanean ari zela Errekaldea poligonoan. Lan istripu batez hilden 32. da urte hasi zenetik. 4 egunetik behin hiltzen da langile bat Hego Euskal Herrian. Zenbaki kezkagarriak dudarik gabe. Martxan jarri dira Frantzian txaleko horiek. Bertan konfinamendu neurriengatik debekatuta egon arren, txaleko horien mugimenduko taldeak Frantziako hainbat hiritako kaleetara atera dira. COVID-19 pandemiaren aurrean tokiko gobernoen kudeak eta salatzeko. 2 hilabeteko itxialdiaren ondoren txaleko horiak talde txikietan agertu ziren, baina poliziak sakabanatu egin zituen. Eta Frantzian jarraituko dugu, izan ere 100 buruzagi eta adituk preso ahulenak askatzeko eskatu diete Paris eta Madrili. Hala adierazi dute Gara eta beste hedabide batzuek argitaratu duten gutun batean. Nazioarteko 100 buruzagi eta adituk Espainiako eta Frantziako gobernuei eskatu diete, Nazio Batuen erakundeak eta Europako Kontseiluak proposatutako neurriak aplika daitezen, azpimarratuz COVID-aren aurrean bereziki ahulak diren presoak askatzeko. Eta Paristik Madrilera. Kontuen auzitegiak 2000 milioi pasatxoko zulua aurkitu du Rajoyren gobernuaren azken aurrekontuetan. 20.000 milioiko emaitza negatiboa, Eta norbaitek kontuak eskatuko aldizkie? Jarrai dezagun jokatzen, beraz. ¡Abran fuego, señores! Listo! 310.000 hildako sortu ditu jada koronak. Virusak diot. Txinako Wuhan hirian sortutako koronavirus pandemiak 310.000 hildako eta 4 milioi terdi pertsona baino gehiago kutsatu ditu mundu osoan. John Hopkins Unibertsitatearen azken balantzearen arabera. Brasil azken orduetako protagonista tragikoa bihurtu da. Larunbat honetan, Estatu Espainiarra eta Italia gainditu ditu koronavirus kasuen kopuruan. Pandemiak gehien kaltetutako 4. herrialdea izan da, 250.000 positiborekin. Gainera, 15.000 kutsatze berri erregistratu dira azken 24 orduetan. Hemen gailuari aipatu dira, baina gaur ere badugu rebaibalik, Benetan? Egiazki? ¿En serio, Jorge? Ez altzeate enteratu, Maior Oreja eta Sangil agertu direla. ¿En serio, Jorge? Baietz. Eta beraien betiko moduan, fundamentalismorik ustelenean. Gauza da Fundazio Ultrakatolikoek langabei boto eskubideak kentzia proposatu dutela. Eta bi hauek horte artean dabiltzala. Gainea arrazoiak izango dituzte horrelako astakeria justifikatzeko. Peiok esaten duen moduan, jaungoikuan izenian hobedute isilik egotia. ¡Vida sordo-mentalista! ¡Vida sordo-mentalista! ¡Vida sordo-mentalista! Hoiengandik espero genezaken, espero ez genuena da, ETB-en Hendaiako alkatea gazteleraz elkarrizketatu izana. ETB Lapurdiko alkate bat gazteleraz elkarrizketatzen. Baina, zer da hau? Asensio, nola zan esaera hura? Astoana. Mandoa saldu eta astoa erosi. Ba hoixe. Asteburuan hilda Julio Angita politikari espainiarra. Ezker mugimenduaren erreferente bat, eta koherentziaren, konpromisoaren eta zintzotasun politikoaren eredu nagusia. Akaso naiz eta askok agurtu nahi izan duten eta bere ibilbidea txalotu duten, ez dira asko Angitaren bidea konpromisotik eta renuntziatik ibili nahi izan dutenak. Cuando la gente del pueblo abandona un puesto, ese lo ocupa inmediatamente gente de la derecha. Hurtar el esfuerzo, quitarse de en medio, no sirve para nada, porque cuando venga esa gente de la derecha, te van a subir los alquileres, te va a subir el recibo de la luz, te van a bajar los salarios y sobre todo te van a aumentar la jornada de trabajo o las horas extraordinarias que después no te las van a pagar. Asteburuko kontua hau ere gogoratu beharrekoa. Atzoko egunez duela 11 urte hiltzen Mario Benedetti poeta uruguaiarra. Asensio hori eman diozu ja itzakia poesiakin hasteko. Duela gutxi Billy el Niñoren heriotzarekin asko gogoratu zuten Benedetti berak Pinochet hiltzenean idatzitakoa. Bai, bolo-bolo ibili zen, baina beste zatitxo bat ekarri dizuet, aspaldi euskeratu nuena. Ojo! Esan dut banik. Venga, txarri utziozu.
Ertzak bere angelu filosofoa galdu du. Krudeltasuna existitzen denik ere ez luke inork esango. Odol martiria nekez da aier orban zurbila. Nola aldatzen diren gauzak lainopean. Utziazue azken notizi bat ematen. Baina azkena, Bai, ez dut saioa hontaz informatu gabe hasi nahi. Isuna jarri diote Kantabrian bajan zegoen ertzaintzako komisario bati. Guardia Zibilak isuna jarri dio, honi ere Castron, laneko bajan zegoela eta gainera auto ofizial batean zijoala. Espedientea ireki dio konfinamentua ez betetzeagatik. Komisarioa ez baitago Kantabriako udalerrian erroldatua. Artista hori ere, astelena da, 20. saioa. Zer izango dugu gaur? Kanpotiarrak tartean irati trantxe ekonomia eta zoriontasun indizeekin. Maitena Usabiaga Sarasua ligatzeko aplikazioekin eta Kaixo Maitiako Inigo Arandia ere izango dugu gaurkoan. Ea ba, goazen astelenarekin. Katiluak prest? Maiatzak 18 ditu gaur eta astelena da. Zuekin, Inigo Etxarri. Arratsaldeon, zemuz gea. Astelenoi. Hernández. Kaixo denoi! Inigo Asensio. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Nik ez dut gaur ondo kalkulatu eta kafearekin ustez pixkat pasea egin naizela eta sentitzen naiz pixkat azeleratuta bezala eta azkar dena jongo balitz bezala. Ez dut ezertan nabaritu, Esan hau ez duzuela irakurri eta bapatean atera zaizuela. Hoxe ez dutela irakurri. Baina bizitza moteltzen ere badakigu, beraz, lasai. Egin dezagun ariketa bada. Arratsalde on dizuela guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. 20. bigarren kafea. Nola gusta ez Wow. 40 kafe, baina nik gaur, bi komedia hori gaindituta daramat. Akaso entzuleren batek ere bai, astelena da, eguzki atera da, baina astelena hor dago. Astelena beti astelen, eta astelena gaindituko kafea ere beti da lagungarri. Eta Inigoren bakarrizketa biztan? Asensioren beste bakarrizketa bat biztan, nala? Hau izan da, lotura, baino lotura, osea, zertan bukatu ez dan lotura bat. Bolilloak edo, nola esaten. Bai. Bai, beste estilo bateko lotura da. Gizte rekurso literario ezberdina den bezala, lotura estilo diferentea da. Eta hori zaska izan da, zaska bat. Bueno, esan dakoa, astelena dela, atxaldeko 4 eta 8 minutu entzulek astelenoi esan diguten. Gure neologismoak dagoeneko. Ze ona, ze polita. Badakizu lenguan nintzen, badagoela euskal hitz bat oso polita kafearekin lotutakoa hitza ez, hitz jokoa edo. Esan molde bat. Esan molde bat, kafea jainkoakin. Pasaian ez dara biltzen, Eta zer esan nahi du? Kafeari patxarra botatzea. Bale. Jainkoakin. Jainkoakin, bai. Jainkoak hori egiten aldizu, ba. Ez da, garai bateko Andreek eta baserri giron eta esaten omen zuten. Kafea... Edari espiritu osoak eta... Kafesnea gaietekin tarterako, ez? Bida, akaso galdetu behar diegu, bai. Bai, bigarren kaferako horrela oroar ez dut maite. Ez dut maite? Jak, lotura, maite dutak biztan. Eta zer maite duzuen galdetu beharko nizuek, Bai, eta guk zuri, Badugu, bai, baina nik, badakizuek gaur kola komplexu xamarra dakartzuela, landua, nik pentsatu ditut bizpairu hola xinpleak. Vale. Etxarri, dagoeneko zuk hasi beharko duzu. Bai, bitu hau, abesti hau,
maite dut, astigarragako eneko basterrak erakutsi zian behin, Barcelona elkarrekin bizi ginean, eta asteburu hontan berreskuratu diska hau eta besti hau konkretuki. Eta gehi esan izan da, duela egun batzuk aipatzen genuen Spanish Love Songs musika taldea, azken aldian bi talde hauek, Bad Books, entzuten egean Bad Books taldea, eta Spanish Love Songs taldea izan diala, oberren sartu zizkidanak. Eta zure maite duta ere oroitzapenei, Claro, ezatzean utzi. Vale. Emititu ezin dien oroitzapen... Vale. Emititu ezin dien oroitzapen oiei. Musikaren aitzakian. Olako oroitzapenak. Kirolaitian, nik sentitzen dut Kristo negarri. Akatuko nau. Hau beto. Eitu entzun, edo akaso bai. Bueno, nire maite dutak oso simpleak dira. Okurritu ezkit batzuk, adibidez bat. Maite dut ura eskuartean edatea. Nik gorroto dut. Nik maite dut, bai. Nik ere maite dut pila bat, mendian. Hola, aretatik erortzen danean, hola. Bai. Eta besotik iristatzen zaizunean? Sentsazio hori... Urguzti hori gero... Bueno, bai, barkatu nik ezki egiten dut. Hori da arazoa. Bai. Hori gauza edarra da. Edo kirolitetik iritsi eta lehenengo gauza, esku garbitu hola pixket eta... Edan, gauza edarra. Hori bat, eta edatea zari naizela, toma loturatxua, beste maite da, atzo tiket bat ibili zen bolo-bolo. Ordizian, kuadrilla batek, ez dakit, 600 euroko ronda bat zeukela, badirudi bazkaldu eta gero 59 gintonik hartu zituztela. Iritsi zait nire eta larritu, eta baina, 10 pertsona zeuden bazkaltzen, horrek media 6koa markatzen du, eta garrantzitsuena. Bazkaldu, merendatu... Hori da, baina 59 gintonik 10 pertsona. Hor, ondo aztertuta, arazoa da, batek 5 bakarrik hartu zituela, eta media utzi zuen. Oso ondo iruditzen zait. Baina, igandea izan da, igual... Claro, igandea izan da, igual esan zuen, ostia, bihar lanea jumardet. Claro, da gaur astelena, kafea sobran. Claro. Eta buruko mina ere bai. Iritsi zitzean argazkeri WhatsAppea, pentsatzen un montaje bat zala, baina oaintzuk esan badezu, zuk Inigo Asensio esan badezu, nik sinitzen dut. Nik egia esan ez dut konfirmatu, baina, hori gerta daiteke. Esan dezu ya, ordizi, ni baino informazio gehiago dakazu. Bai, ordiziako taberna bazan, eta, bueno, hori gerta daiteke. Bai. Aspaldi ikusi gabeko jendearekin izketan hasi, eta gintonika junda etorri, besti gabe. Zango dizut, nahi atzo argazkia biali zitenak esan zian, zehamala, izango zian gaueko 10, zehamala, eguardik ordu batetatik herriko plazan, eta orduan txaltxazala etxajuteko. Egia da, jendea badabilela. Esku zabala pertsona hori. Aserre xamar, besten jarrerekin, ez dakit, kalean terrazetan neurriak mantentzen ez dituztenekin, besarkada kalean ematen dituztenekin, nik egia esan, gai honetan ez daukat iritzirik. Edo iritzia lausoa daukat, ez dakit, osondo. A ber, goitikan... Esan. Ez, nik ekarrik dizuedala konfinamendu hasierako oroitzapen bat edo kantu bat. Agian, ara joatea ideia hobea izango da, ez? Normaltasun berrira dutzea baino. Guazen atzera. Sensitize the masses to sanitize. Keep a social distance and quarantine. Stop! The coronavirus is sweeping over mankind. Everybody must be alert. It's a global pandemic we can never take for granted. Zuen iritzi eman nahi badiguzue, idatzi. Zuen maite dutak gurekin elkarbanatu nahi badituzue, claro. 688 zazpibi, 54 telefonoan, WhatsApp bitartez, edo gure zuzeneko streaming hontan, bai Facebook, bai YouTube bitartez, idatzi eta guk aintzat hartuko dugu. Eta bide batez, zuek ere sari batera mandezakezue. Iliren kafe makina zozkatuko dugu ostiralean berriro 4. astearen, edo 5. ja? 4. izango, ez? 4. Hau ja 5. 20. Saioa bada, bai. 4.
Laugarrena. La, Ez. Bosgarrena. bosgarrena. Claro, ostiral bat jai egin genuen. Hiru, lau. Ez. Lau egin ditugu, bosgarrena hasi dugu gaur. Hori da. Ostirala jai egin genuen, nazioarteko langilearen eguna zalako, Pentsa, ze gauza diren langileen eta gizabanakoen eskubideak. Txalekoriak ere atera dira, kaleetara aipatu dugu, Frantzian, baino niretzat, bide, akaso maite duta, oraindik badaukat beste maite dut bat botatzea? Bai, nik ez dut nerearekin bukatu, baina, bueno. Vale. Jo. Abestia Ez que mukitxuna honean sensibleago nago. Kontura. Ja, nahez duna. Tolosan gaudenean, nik sampler bat testatuko desde ya esatet. Tengo nahi zor, superadi. Arrate pikontxiaren zat. Venga, arrate, buarkatu. Bueno. Eta gero nik esango. Besterik gabe, abesti honekin esan nahi nun, abesti hau atera zela konfinamendua hasi eta aste betera gutxi gora bera. Eta, bueno, izugarrizko bizipoza eta transmititzen du, baina era berean, bada ez alerta mezu bat, eta benetan denok kontzientzia hartzeko mezu bat, eta Ugandako Bobby Wine musikariak egin zuen edo sortu zuen, baina ez dakiguna da, edo ez eguna iritsi da, Ugandan debekatu egin dutela abesti honen banaketa eta abesti hau bera. Bobby Wine musikari izateaz gain, diputatu ere badelako oposizioan, Ugandako gobernuan, eta Museveni urteak daramatzan Museveniren gobernuko opositore da, eta horre bera da irudi, esango dugu, arazo gehien ematen dituen irudia, eta beraz, bere abestia, debekatu egin dute. Ze gauza, kulturako bat hor parlamentuan, Espainian ere base honez, beste aktorea o ciudadanosekoa, nola zan? Toni Kanto? Toni Kanto. Toni Kanto! Toni Kanto makina, Artista. Toni Kanto ugandarrari gara entzuten. Ez. Toni Kanto ugandarra desente artistagoa da, Toni Kanto bera baino, zalantzari gabe. Bueno, gero Felizuko ere bazegon porai, eta... Egia da. Gara biek ciudadanosen biak, ez? Bai. UPyD-tik. Artistak? Garai batean bazegon Labordeta, baina hori beste nivel bazan, Labordeta parlamentuan. Labordeta, baina hori... Another level. Ez, basamar nizuen, asko maite ditu dela Borjamarien manifoiek, tio. Gaur ikusi orduko notizia, polizia agertuko dala, Salamankako auzortara, manifestazioiek... Txokolatia banatzea, ez? Bale, eske, da pixkat oximoron bat, ez? Osea, polizia eskuin alde auzo aberats batean manifa dispersatzen. Ikusiko dugu. Nola egiten duten. Nola egiten duten hori. Ikusiko aldeu. Salamankako hostien bat ikusiko. Bai, hostia, baina, galletak. Hori da. Asensio, Borjamariak definitu, tira. Ikusi ditugu irudi ezberdinak. Orokorrean, diru asko duten auzoetan eta non izan hipoteka, izan metro karratua oso garestia diren, non estetikoki ere ez duten ohiko manifestazioen itxura hartzen, eta horrek... Palestinek ez dara mate, Hori da. Poloak gehiago ikusten dira, protestatzen. Pedro del Hierro alkandorak, eta hola, osea, ez dut esan nahi honekin ezin dezuenik Pedro del Hierro alkandora bat jantzi, Etxean langileak dauzkate. Hori da, eskubide super, oso eskubide onak eta bermatuak dituzten langileak dira gainera, gonbidatzen dituzte haiekin manifestatzera, gainera kazuela jotzera gonbidatzen dituzte ere, haien partez, Hori imaginarioan kokatu behar dugu, ze, errealitatea da, badago argazki bat, bolo-bolo ibili dena, andra bat bere etxeko zerbitzaria, langilea, edo ez dakiz zer den, kazuela jotzen ari dena, baina argazki hori Argentinakoa da, duela urte batzutakoa gainera. Eta Rua presidentearen kontra korralitoaren garaiko manifestazioetakoa da. Orain, txoperrarena ez? Ez, klase sozial eta errealitateen mota Borjamarien oso antzekoa zela orduan ere, baina bai, eta txoferrarena hori ikusi dugu ergia. Claro. A ber, zertako pagatzen diete, hori. Broma zen, Argi gera dadila, Hemen interneteko retardoak bakizute.
Ez da, urpizuk eskatu du Borja Mariak definitzeko, bueno, esango genuke... Ea baleko zaizun urtzi. Bai, eta esan dezala. euren jokamoldeak kolokan ikusten dituzten gizartearen parte direla, eta adibidez, nekazal giroan esklabitude edo oso baldintza txarretan doden langileak ezin egote horrek, kezkatu egiten dituela, horrelakoak dituztelako, eta, bueno, hortiko kagenitzake. Urtzi dio. Balekoa, juhu! Gainditu dugu hau, eta bida, urtziri gaur ikusi diote elkarbanatu duela notizia bat, eta bertan esaten zuen irla birgaitzeko bideratutako 4,2 milioi euroak saltoki txikiak laguntzeko bideratzeko eskatu duela parkea bizirik elkarteak. Etxarri, zuk ere aipatu duzu? Bai. Horre, bueno, ez dakit ja hasi dian, uste hasi ziala, ez? Irlako zulak eta... Bueno, helikoptero zein matrastera mantzituzten, bai, hori nik ikusi dut. Baina hobezuten, lau milioi terdi, azkar esaten dan zifra, bideratzea komertzio txikitara. Bueno, badirudi Donostiako udalak aipatu duela, horri ikusten duela, 83 milioi euroko zuloa, eta, bueno, 1,5 edo bideratuta badago, tenda txikien, edo dendari txikien, egoera hobetzeko, baina eskatu zaie, kaso momentu hontan, lehentasunak birplantatu behar direla. Azken finean, ekonomia ere horixe delako, lehentasunak birplanteatzea, eta erdi... Zeonazean, Asensio, Otiarrak. Ekonomia zitzegin behar dugu ere. Ekonomia zitzegin behar dugu ere. Hortaz zitzegin dugu, lehentasunetaz. Eta lehentasunen artean, zoriontasunaz. Una pregunta tengo que me invade. Me invade la curiosidad. Una pregunta tengo que me invade la curiosidad. ¿Quién será? Ay, ¿quién será? ¿Quién será la felicidad? ¿Cómo será? Ay, ¿cómo será? ¿Cómo será la felicidad? Pam para Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. Etxarri, zu badakizu kanon rekurso musikala zer dan, ez da? Kanona bai, noski. Bai, eta zeinek asmatu zuen badakizu? Patxelbelek. Ez. Aukera bat hori zen. Baina Arrate Hernandezek asmatu zuen streaming bitartez abesti bat abestu nahien. Color azul oscuro, seguro. Pam para Hostia, nola hasi dezuten astea zuebilek, ez? Super ondo? Bai, jode, hemen kontu zibili barko deu, iratita biok. Bai. Cuidao. Trantzio Txandorena, Arratxaldeon. Atxaldeoi. Astelenoi. Osa, bakarrik azteko egunarekin balio du, ez? Hoi atzizkiak. Ja. Osa, arrastioi, ez. Atxus. Arrate Hernandez alergiak jota da bil orain ere, kotxaua. Irati, zueke, abesbatza batean abesten duzuzuk, Irati? Bai. Nola izen du? Kantuban izen du. Kantuban. Eta hor, kanonak ere egiten dituzue? Tokatuko batean, ez? Hoi da, klaro, bai. Batzutan nahi eta batzutan nahi gabez. En serio, noiz erabilizan lehenengo aldiz kanona, ja kuriosia dakat. Bueno, beratzea noa, agur. Etxarri, gaur saioa bukatu horretik kontatuko duzu, kanona noiz erabilizan lehenengo aldiz. Eta ez zela Arrate Hernandez izan, hori asmatu zuena. Arrate, maitasun osoz, Bai, ore bat izan da, lasai, Asensio. Bai. Eta gero? Bai, akaso. Hain azkarra, baina bai, etorreko da vuelta. Sentitzen dut. Bueno. Gaur hasteko berotzeko, buru aktibatzeko galderatxo batzuk ekarri dizkigu Irati Trantxek, eta gainera ez dira oso ekonomikoak. Ez diguzu eskatuko Irati ez daki zein diz ekonomiko horra kalkulatzea. Kalkulatzea ez. Hoia kalkulatuta daude, así que kalkulatzea ez. Ez, errexagotik hasiko gara eta pixkatez abestiarekin erlazionatuta. Orduan,
lehenengo galdera zanola, astelena ondasteko, ez? Zerk egiten gaitu, ba ez dakit, zoriontsu potologia baldin bada, zerk sentiarazten gaitu ondo, zer behar dugun ongi bizitzeko, ez? Edo gustora bizitzeko. Hoi izango litzake lehenengo galdera. Guretzat. Hola, bai, Guretzat. adibidez, eta entzulentzat, eta... Hori da, bide batez. Entzuleentzat ere, telefonoz edo streamingez bota zuen erantzuna, ez? Zerk egiten zaitu ez zoriontsu edo zer behar dugu zoriontsu izateko, ez? Nik argi eta garbi etorri zaidan lehen gauza maitasuna da. Barkatu horrela kutre edo jarri ba naiz, baina bai, maitasuna esango nuke. Ai, ez daukate idatxaulin dizu, izaro, eta ikerrek eta garaztik, eta oriolek, eta txikuk, eta... Ez detentzun. Zer? Oraindik La Felicidad da bestiaren bideoklipa horatzean zegoen, eta txalo batzuk kointziditu dute zure maitasunaren. Ai, bai. Maitasuna beti ospatu behar da. Beraz, maitasuna. Bai. Zerk gehiago egiten Gardua gaitu da zoriontsu. pakea. Pakea hola zentzu zabal xamar baten. Bakeak. Gatazka eza edo. Nola baiteko orekak. Bai. Lasaitasunak, ez? Ola, ondoko. Baino, eraberean, jakitea gauza dituzula egiteko horrek ere ematen du. Ez? Zoriontasuna edo, ez? Txitasun pixkat, Bueno, ez? nahi bintzat, bai, eh? Adrenalinak, beraz. Olako zerbait. Bueno, a ver, ez horren beste, ez dakit. Bueno, a ver, arrate, zuk esaten duzunak, ba, gaur ez du baliorik, beraz, bueno... A ver, ez dut esanko bankuak atrakatzen ibiltzen naizela eta horrek kriston subidoi amate ditela eta 3 banku atrakatu behar ditu dela, baino... Baina, bueno, adibidez, irratian lan egitearen presio hori gustatzen zaizu eta horrek zoriontasuna ematen dizu. Bai, edo hori, adibidez, ezakitzen bat kontzertu ukitzea, edo berdin zaiz ez ere egin eukitzea, ez? Pakea dio danean ez esan nahi gauzak ez egitea, Esan nahi dut? Ja, ondo ateatzea, ere. Ondo dijoatzela, ez? Pentsatu... 59 gin tonic. Puñalada, ez? Pakea da, Ni ere zoriontsuna izan. Ai, barkatu, estimina batera naztu iten. Esaten un, imaginatu saio bat egitea guai, baina apuñalada limpi bilitea egun guztia, ez? Rollo txarrarekin, hori ez da pakea. Hori ez. Horun pakea. Taskak, 2-3 saio hasieran, bale, baina. Gero ja. Taskak ikustagun, eske, ez da gauza bera amodiotik egiten direnean, ez? ez, egia da. Amodiotik. Amodiotik egin eta amodiotik jaso behar dira, eh? Zariantzuk amodiotik egin dezakezu, Osondo, baino... etxarri. Osondo ekarria. Bera. Ados nago. Arrate, askotan, inditzazkegu arrateren alergiari buruzko bromak amodiotik, baina berak ez ditu horrela hartzen. Esplikatzen naiz. Bai, trio, ja, bale. Ba hori. Esarri ez du gehiago sartzen da arratekin ni baino, nekin gehiago sarretzea arrate. Ez, neria dia gutxi, eta simaz, eta zureak izaten dira, eta baita arratenak baita ere. Gutxi antenan. Gutxi antenan. Bueno, bai, ba hori. Eta, bueno, zoriontasunarekin ari ginela. Nik aipatu dut ere dantza egitea. Edo orokorrean holtza batera iristea. Iristea, bai, igotzea. Beraz, estimulo batzuk ere behar ditu. Horrek adrenalinarekin badu zer ikusi, azta? Bai. Holtzarego aurretik... Iratira, zuk zoriontsu izateko ze behar dezu? Pentsatzen nahi nintzen, Pentsatzen gatu da. Aldera egin eta erantzuten ez jakin. Pentsatzen gatu da. Irati! Ez Juan! Hau ez zegoen! Ez pentsatu hainbeste! Irati otxandorena, izozu egin zaigu zure seinalea. Nonda, Irati. Itzul zaitez, mesede. Eguri naiz, Jaitzuli naiz, eskerrak. Hau ez seriotasuna bat ere. Hau sustoa zen. Lasaitasunare. Hor, adrenalina hori ez da ona. Ez. Horrek ere bizi daiteke, ez da zer gertatzen. Ez. Bueno, oitu itentzea azkenean. Claro, bueno. Ba hori ez, orientasunarekin nola gauza batzuk esan ditugu, eta orain nola pixkat
aldatuta, ez? Eta BPG entzuten badezue, edo agian gaztelerazko PIB, zetortzen zaizu burura. Barne produktu gordina, alegia, ez? Hori da. Zenbakiak. Barne produktu gordina. Bai, zenbakiak eta Ekoizpena, ez? herrialde baten dirua edo, ez? Eta, karo, eta egia da, Osa, guzti. Barne produktu gordinak, justo hori, ez? Egiten duna da neurtu ekoizten diren produktu eta zerbitzuak, ez? Baina neurtu egiten ditu, kuantifikatu egiten ditu. Gertatzen dena da askotan, ez? Kontatzen digutena, ez? Eta telebista piztu eta telediarioan edo prentxan edo, ez? Barne produktu gordina igo dala, ez? Eta orduan ja dena ondo dijoala. Eta orduan gure bizitzak, ez? Ondo dijoa zela. Eta askotan ongizatearekin elkartzen da, baina gero hitz egiten dugunean zerk egiten gaitun, ez? Ondo bizitzea, eske ez da atera inolako momentuan, ez? Gauza materialik, ez? Edo produkziorik edo ekoizpenik, eta orduan gaur pixka bat hortik hitz egingo dugu zen. Hori, barne produktu gordinak, azkenean politikak ez daude pentsatuta barne produktu gordinak igotzeko, eta noiz dago krisia barne produktu gordinak jeisten denean, ez? Hori izango balitz bezala, gure edo pertsonen, hori, ez, ongizatea edo egunerokoa edo baldintzatzen duena. Eta hainbat adibide daude, adibidez Irlandan, nola gauza kurioso batzuk, ez? 2015an Irlandan, barne produktu gordina igozan 26%. Barbaridade badala. Baina 26% igozan, erabaki zelako lege baten bitartez, enpresa hundiei zergak salbuetxite ongo zirela. Eta orduan, enpresa pila bat, ez, ara juntzien, eta orduan ekoizpena igozen, baina horrek ez zuen eduki inolako eraginik pertsonengan. Estatu batotan ere ikusten dugu, ez, igotzen ari da urtez urte hori igotzen da, baina gehiengon soldatak ez dute gora egin, ingurumenaren kutsadura, ez, handitzen ari da, bizitxaropena ez da luzatu, eta osasun mentalaren datuak ere gero eta okerragoak dira. Orduan, hortik ez ikusten da barne produktu gordinak erabiltzen dana, ez? Ongizatearekin, eta gaina esan behar da, hau sortu zuen, Kuznets izena zuen nola ekonomialari batek, 1930ko hamarkadan, eta ja 34ean berak esaten zuna da, oso zaila zala lurralde baten ongizatea ezagutzea lurraldearen errenta per capitean oinarrituta. Eta esaten zuen, azkundea hitz egiten baldin bazan, hori gero xago esan zuen, baina bai esan zuna, azkundea hitz egiten baldin bazan, kuantitate eta kualitatearen arteko desberdintasuna hitz egin behartzala, kontutan hartu behartzala, hori ez, ze kostu eta ze onure ekartzen zituen, epe motzera, luzera, orduan, sortuzunak ere, sortuzun erramienta bezala, hori, kuantifikatzeko ekoizten zena. Gertatzen da, gero, gerora, erabili dena da ongizatea neurtzeko erramienta bezala, ez? Edo adierazle bezala. Eta garapena neurtzeko ere lotuta dago ongizate horrekin, ez? Hori da, guztiz. Bai, guztiz, ez? Eta, honek egiten duna gainera gauza asko kanpo uzten ditu, ez? Zen azkenean, bakarrikan horrek erlazionatzen duna da garapena hazkundearekin, eta gainera bakarrik ez du planteatzen nolako hazkundea, ez? Bakarrikan komertzializatu daiteken hori edo diruz kuantifikatu daiteken hori bakarrik hartzen du kontutan. Orduan, sektore asko kanpoan uzten ditu, ez? Pixka paradogikoa da adibidez, zaintzetaz hitz egin dugu laste hauetan, nik nire ez dakit lagun baten aurra zaintzen badet, hori ez da barne produktu gordinaren zati. Hori bai, nik kontratatzen bana dute zaintzeko, ja barne produktu gordinaren zati izaten da, ez? Orduan, Irati, musika talde batek kontzertu bat doainik ematen duenean, horrek ez da, ez? Horrek ez da ere. Horrek ez da kontatzen. Segundan nola kobratzen duen ere, ez da ere. Hori egia da. Claro, ez. Hori Irati, badira hainbat herrialde, pixkate, barne produktu gordina edo, baztertu dutenak, ez? Edo behintzat beste referentzia batzutan oinarritzen hasi direnak, ez? Bai, eta adibidez, badago bat, ez, oso famatua dena, eta askotan entzun dana Butan, ez? Butan lurraldeak, beraiek han erabiltzen dalako, zoriontasun indize nazionala, horrek ez du esan nahi Butanen dena ondo dijoanik, edo dena zoriontsu direnik. Baina bai, beraien, lurraldea pentsatzeko garaian, ez? Edo politikak pentsatzeko garaian, kontutan hartzen dutela, hori, osasun mentala, bizitza estandarrak, edo komunitatearen bizitasuna, edo beste gauza batzuk.
jende askori ezaguna egingo zaio Butanen errealitate hau, baino ez denarentzat Butan berekin horrela idazten da, eta Butan timbu. Himalaian kokaturiko lurraldea da, budista oinarrian eta budismoaren hainbat ezaugarriekin lotutako politiken ondorioz ez, pixkat iristen da. Honek Butan klanekin ezak azer ikusirik, ez? Zerkin? Butan klan. Butan klan. Krik. Bai. Eta zerbait gertatu zen aldaketa hori mateko 2008an edo garapen Bai, hori ez, prozesu baten ondorioz izan zen, eta erabaki zuten aia da hor, pixkat ofizializatza, baina ez bakarrik ez, agian Butan bai entzuten dugu, eta hor bada lurralde txiki bat, eta bueno, baina Zelanda Berriak ere, orain dela 2000 urtean erabaki zuela, herritarren ongizatea erabiltzea, baina ez bakarrik kontsulta moduan, ez, baizik eta beraien aurrekontuak horren baitan aldatuko zituztela. Eta orduan hor kontutan hartzen zuten, hori, pobrezia, aur pobrezia eta orokorra, baina baita ere violentzia matxista indizeak, osasun mentala, baina beste gauzak ere, adibidez, kultura identitatea, edo presoen birgaitzea kontutan hartzen zuten, ez? Zenan badaude hainbat, batez ere maoriekin eta erlazionatutako beraien, ez? Integrazioa edo beraien hori birgaitzea, ingurumena, etxe bizitza. Orduan bada, horren baitan jarriko zituztela beraien, ez? Politiken eta beraien diruaren lehentasunak, ez? Justo komentatu dugun lehentasunak aldatzea, indizeak ere badira edo adierazleak ere badira, ez? Horretara laguntzen digutenak. Eta justu hau prestatzen gemiltzara, aste honetan ere Mexikoko presidenteak esan du, kritika egin diote esan ez barne produktu gordina jaisten ari dela Mexikon, eta berak esan duena da, barne produktu gordinak ez duela ongizatea, ez dela ongizate erakusle bat, eta ari direla prestatzen, beste adierazle bat ongizatea benetan neurtuko duena. AMLOren korte honek bikoitza irauten zuen, baina bere pausa dramatikoak moztu egin ditugu, ze xelebrea da. A veces no se interpreta bien o no se acepta por la tecnocracia, pero son visiones distintas, son concepciones distintas. Además, no es fácil, después de 36 años de predominio de un modelo económico, que dicho sea de paso, fracasó, medir de otra forma, tomar más en cuenta el bienestar, tomar más en cuenta el desarrollo. Bueno, hortxe, Andrés Manuel López Obradorren hitzak, esan beharra dago, ezker gobernu bat dagoela Mexikon, baino ezkertiar finak sututa dituela AMLOk ere, bere politikak nahiko eroak direlako eta batutan kontrasankorrak ere bai. Baina modelo aldaketari dagokion hontan behintzat irati ondo heldu dio aiari eta esan diteke ilustrazio modura balio digula, ez? Bai, eta kuriosa berak esaten duna, ez? Esaten du kontutan gehiago hartzea garapena. Ez? Orduan berak guztiz banatzen duna da eta desberdintzen duna da alde batetik hazkundea eta beste aldetik garapena, ez? Orduan pixkatez, arrate esaten zen hori, ez? Zer da garapena? Hortik ere badago, ez? Ze ulertzen dugu garapenaz, eta zer da, gehiago edukitzea edo zer da. Gero hor sartzen dira ere, lehenengo mundua, hirugarren mundua, ez? Herrialde garatu, ez garatu. Claro. Baina, denak, indize ekonomiko edo zenbakien araberako indizetan neurtuta. Claro. Hori da, nik uste askori gertatuko zitzaiela, garapen ekonomikoan oso goran ez dauden herrialdeetara bidaiatu, eta aldiz bertako komunitateetan zoriontasun sentsazioa oso altua izatea, edo behintzat hori gure pertzeptzio izatea. Egia da zoriontasuna hitz konplexua dela, ez? Baina bai, hor badago haustura bat edo garapena eta ekonomiaren artean, ez? Ez dela beti eskutu. Bai, eta pixkat, hori ez, egia da, barne produktu gordina erabiltzen daen arren, eta ikusi dugu ez, lurralde batzuk, hasi direla beste alternatiba batzuk egiten, eta badaude adierazle batzuk, gero eta ezagunagoak. Alde batetik, giza garapenaren indizea adibidez, eta horrek egiten zuna da, esan, bai, barne produktu gordina garrantzizkoa da, baina kontutan hartuko dugu ere bai, bizitxaropena, eta kontutan hartuko dugu hezkuntza. Ordan izan zen saiakera bat, esateko, ez da bakarrik dirua, baina badaude ere bai, hori, beste bi aspektu hauek kontutan hartu harrekoak. Eta hori izango litzateke pixkat ezagunena, egia da, ez, gehiegi ere aldatu ez duena, baina, pare bat aspektu sartu dituenak,
Eta horrekin, bueno, badago beste adibidez erakunde bat, garapen ekonomikorako eta kooperazioko erakundea, ez dela, hola, ez, bereziki izango nuke ez dakit alternatiboa edo, baina bai sortu dute izena duna bizitza hobe baterako adierazlea. Orduan beraiek 11 gai hartu dituzte, ulertzen dutelako 11 gai hauek oinarrizkoak direla bizitzako baldintza materialak eta bizitza kalitatea bermatzeko. Zen egia da guk naiz eta esan zerk egiten gaitunez, ondo sentiarazi ez degune zer materiala esan, baina noski, ez, oinarri Etxe bat edukitzeak zoriontasuna ematen digu, bai. Hori da, gero, pentsatu genezaken deitzen genezaken zer dan etxe bat edukitzea, ez? Eta nolako etxe... Nolako, hori da. Claro, nundik lortzen dugun etxea, baina, bueno. Eta kuriosoa da, zen, bueno, beraiek bai montatu dute horrelako horri alde bat, eta bakoitzak guk 11 gai bakoitzak norbanakoak 11 gai hoiei ematen dien garrantziaren arabera ikusten da lurraldeak ere, lurralden rankina aldatzen dela. Nik niretzako garrantzizkoa gogoa baldin bada hezkuntza, bueno, hezkuntzaren arabera, lurralde batzuk egongo dira gorago eta beste batzuk egongo dira berago, ez? Edo osasuna baldin bada niretzako garrantzizkoagoa, bueno, ikusten da lurraldeak eta ordan bakoitzak egin dezakena da pixkat hor jokatu eta horrekin ere ikusten da, hori, zer ematen dugun garrantzia gehiago, ez? Eta guretzako, gero askotan ere erlazionatuta dago, ez, kulturarekin, lurraldekin, baina 11 gai hoiekin erlazionatuta nolakoa da, gure bizitza edo nola ikusten dugun bizitza eta gizarte azkenean, ez? Eta norberak bere lehentasunen araberako, bueno, ez dakit herrialdea edo topa dezan, non sartu behar da, esan dugu? Hor badago web orrialde bat, hori da, garapen ekonomikorako eta kooperazioko erakundea, baina jarrita Googleen índice para una vida mejor, gazteleraz. Bai. Hor, ara eramaten zaitu, eta pixka jolasten duzu, bai zure hori lehentasunekin, baina baitari ikusi zakezu beste pertsonek ze lehentasuna jarri dituzten, eta baitari nungoak diren zen, segunda nungoak diren, hor aldatzen dela ere bai bakoitzaren pertzepzioa, ez? Streaming bitartezko txatean elkarbanatu dugu ala ere lotura hau, bertan jendeak jolastu edo bere probak edo bilaketak egin nahi badi. Índice para una vida mejor, beraz. Osondo. Bai. Eta interesgarria da hori, ez? Ikusteko ez dala ezer definitiboa, ez dala, ez? Ez dela hitzaiten zientzia bat, eta ez bi lau da. Ez da horrela, ez? Azkenean, asko dago subjetibotik, asko dago zer nahi dugun, ze helburu dauzkagun, ze interes dauzkagun, ez? Eta, guzti horrekin, ez da, lurraldeak ere aldatu daitezkela, ez? Eta gitarrankin batetik ez dakizen bateraino, horrek erazoa sortzen ditule eta muga asko sortzen ditule, ez? Ez da lako, azkenean, helburua da, ez? Pertsonak ondo egotea, baina hori ere ikusi daiteke nola. Eta badago beste bat ere, kuriosoa dala, da planeta zoriontsuaren adierazlea, izena duna. Eta kasu honetan, lau aldagai hartzen ditu kontutan. Alde batetik ongizatea, baina ongizatea gauza subjetiboa denez, da herritarrei galdetzen zaie zein gustura edo pozik sentitzen diren orokorrean beraien bizitzarekin. Bestaldetik bizitxaropena kontutan hartzen da, bestetik berdintasun eza, eta bestaldetik aztarna ekologikoa. Aztarna ekologikoa izango litzateke persona bakoitzak zenbat hektarea behar ditugun. Kontutan hartuta planeta finitua dela, ez? Orduan honek ere sartzen duna da, azkenean ingurumena bestearen, ez? Edo ingurumen finitu horren ze ondorio edo gure kontsumoak edo gure bizitzak ze ondorio dauzkan horretan. Eta hemen, zein esango zenukete, lehen egin dugu aldera, ez? Sare sozialetan, zein esango zenukete, hemen ikusten dira, dala lurralde, ez? Indize honen arabera lurralderik zoriontsuena. Bai, hemen, bi izan dira horrela, esango dugu erdi eta erdi gutxo gara berak, erantzun gehien jaso dituztenak izan dira Finlandia eta Costa Rica. Beste aukerak ziren Italia eta Australia. Horiek oso botu gutxi jaso dituzte, gehienak Finlandia eta Costa Rica, eta horien artean dago benetan, ez? Hori da, bai. Munduko herrialderik zoriontsua dena. Esan zazuzuk zein den, Irati. Bai, nik ikusi nunean Costa Rica da, eta nik esango nuke, gehiago Finlandia, ez, Noruega, edo horiek eta egia da, horiek badaukatela, ez, ongizate bat, baina, kasu honetan kontutan hartzen denez ere, pertsonek nola, ez, ikusten duten beren burua, eta batez ere, ze aztarna ekologiko daukan pertsona bakoitzak, ez, munduan,
horrek guztiz aldatzen du. Adibidez, lehenengoa Costa Rica da, kuriosoa, zen esatezu, zeintzu Costa Ricaren ezaugarriak, bada munduko espezie dentsitate handiena daukana. Horrek ez daukala zerikusirik, ez, kontsumoarekin, alderantziz, bera ekonomia oso txikia da, ez, eta... Costa Rican esaten da pura vida, ez da? Bai. Pura vida, euskeraz, bizitza osoa edo... Bizitza hutsa edo bizitza... Bizitza. Bizipoza. Pentsa, horre, bada beste indize bat, Happy Planet Index hau webguneare saltxatu dezakezu eta hor agertzen dira Costa Rica, Mexiko, baina adibidez, bila ezkero, bada iaia kontrako emaitza eman dezaken beste bat, eta da, esaterako Lonely Planet ezagun eta bide batez, bidaiari zareten ontzako, agendatik ere ezabatzen has daiteken errealitate horrek egiten duen sailkapena. Eta sailkapen hortan, Finlandia da herrialderik zoriontsuena, baina bere atzetik datuz, Suedia, Norvegia... Danimarka ere egon da horrez. Horrean dago, eta hor da pixkat kontu, ziratik aipatzen zuen oraintxe, osasun mentala, edo zoriontasun pertzeptzioa. Hori ere oso objektiboa da. Baina, osasun mentalari dagokionez herrialde nordikoak ez dira adibidirik. Egonkorrenak esango dugu. Hor badago beste komponente bat guztiz ausazkoa dena, eta da klimatologikoa. Costa Rican edo Mexikoko leku gehienetan, klimak eta argi esposizio orduek ere, badute beren eragina, eta argi esposizioak zientifikoki ere badauka lotura gure ongizatearekin eta osortzen duten hormonekin. Beraz, eta laugarren adibidez, eski nahi asko gustatu indize horretan, ez? Laugarren lurraldea Vanuatu da, badaude isla batzuk, ez? Australia ingurutik. Vanuatu. Oain, benetan, Vanua, 5 minutu lagunik gabe. Amar vuelta etxiai. Korrika. Eta esaten zuten, hola, ezaugarririk, hola, ez ezaugarri azpimarratu daitezke, dibertsitate kulturala hizkuntza baino gehiago hitz egiten diren arren, ez? Eta horrek sortu ditzaken komplikazioen arren, historikoki, bake eta demokraziola egoera eduki dulako. Eta orduan badirudi, hori izan daitekela, orduan, oso desberdinak direla, ez? Kontutan hartu daitezken gauzak, eta segunda hartzen den kontutan, hori, inok zioen bezala, guztiz ranking desberdinak, eta orduan ez, guztiz helburu edo incluso politikak, ez, eta bizitza desberdinak sortu daitezke horren inguruan. Ongizate gizartea bera ere, kontzeptu hori ez, estado de bienestar, politikokien beste jorratzen den hori, zerren gainean eraikitzen da, ez? Badaude gauza batzuk politika sozialei edo eskubide sozialei eta osasun publikoari eta barrotutakoak, baina askotan beste parametro ambiguago, lausoago edo filosofikoago horiek ez dute tokiriko, errez? Jatorria berez non dauka, ez? Garapen, aurretik aipatzen genuen garapen, ustezko garapen horretan, ez? Estado de bienestar edo ongizate estatuaren espresioa edo esango dugu. Hori erabiltzen da edo jatorrian dator, ez? Ustezko garapen batetik. Ekonomikoa, eta materiala, eta... Hori da, bai, horregatik interesgarria da, ez? Hori, garapena zer den ere pentsatzea, ez? Eta garapena, ez? Izan beharko luke beharrezkoa diren gauzak zertarako bizitza duina edukitzeko, ez? Ahalbidetzen gaituzten hori. Eta pixka bat... agian berdintzearren edo, ez? Esaten duzu, munduan bizigera, eta orduan mundu guztia, ez? Pixkat konparatzearren. Esan genezake, izan daitezkela, kultura guztietan edo gehienetan egon daitezken beharroiek. Gero beste gauza bada, beharroiei nola egingo zaien aurre, ez? Leku bakoitzean, ez da berdina. Handetan bizi baldin bazera, eta orduan horri nola egingo diozun aurre, ez da janari lortzeko, edo hiri handi batean bizi baldin bazera, ez? Orduan, baina niri interesgarrero iruditzen zait pentsatzea hortik, ez? Azkenean beharrak direla oso unibertsalak, ez? Eta edozein tokitan bizita ere, ez? Behar horiek, oso hori, pertsonatik datozela, ez? Hainbeste ekonomizistatik, baizik eta horrez, garapena beste modu batera pentsatu beharko genukela, ez? Izango litzatekela gehi hori personen, ez? Ongizatetik. Baita askotan hor plantatzen diren garapenaren ardatzetan, bada hor dikotomia batez, pobrezia eta aberastasuna.
edo zer den aberats izatea edo asko izatea, ez? Hori da, bai. Eta batez ere hori ez, lotza adibidez, pobrezia, aurrekoan ere ikusten, agian desberdindu behar dela pobrezia eta miseria, ez? Pobrezia izan daitekela ondo bizitzea gutxirekin, eta miseria ezin bizirautea. Baina, agian, eta planteatu beharko litzatekela agian, aberastasunaren aurkako burruka ere, bai, kontutan hartuta hori, ez, planeta finitua dela, eta horrek ez digula zoriontasuna ematen, orduan, horren balantza edo planteamendua edo beste modu batera pentsatzea, ez, ez pobrezia gauza negatibo bezala eta aberastasuna, ez, positibo bezala, termino ekonomikotan, beste gauza da, aberastasuna, ez dakit, bizitza oso, zoriontxo haukazulako, ez, hori. Badaki entzuleak, saiontan, bigarren kafean, poesia zaleak garela, ipuinetara jotzeko joera hori ere badugula, eta gustatzen zaigula errealitateak liriko xamar apaintzea. Orinoko ingurura bagoaz, gainera, Amerika Latinoko mundu indigenan ere murgildu behar dugulako zertxo bai zoriontasunarekin bueltak gabiltzan honetan. Hauxe dio Toni de Meloren ipuin batek. Merkatari aberats bat, Orinoko altuko komunitate indigenetan zebilen, eta izutu egin zen bertako bat, lasai hamaka batean etzan ikusi zuenean, tabakoa murtsikatzen ari zen. Zergatik ez zara arrantza egitera irteten? Galdetzen dio. Nahiko arrantzatu dudalako gaurkoz? Erantzuten dio indigenak. Eta zergatik ez duzu behar duzuna baina gehiago arrantzatzen? Errepikatzen dio merkatariak. Eta zer egingo nuke horrekin? Galdetzen dio komunitatekoak. Diru gehiago irabaziko zenuke, eta horrela kanoari motore bat jarri ahal izango zenioke. Horrekin urrunago iritsiko zinateke ibaian eta arrain gehiago lortu. Modu horretan, nahiko diru irabaziko zenuke nailonezko sare bat erosteko. Arrain gehiago eta diru gehiago lortzeko. Laster, 2 kanoa edukiko zenituzke. Baita 2 motore eta azkarragoak ere. Orduan, ni bezain aberatsa izango zinateke. Eta zer egingo nuke orduan? Galdetu zion indigenak. Eseri eta bizitzaz disfruta zenezake? Merkatariaren erantzuna. Eta zer uste duzu egiten ari naizela oraintxe bertan? Erantzun zion zoriontsu, Orinokokoak. Antoni de Melo, 1982, El canto del pájaro, Salterrae. Venezuelako indigenen historioa eta Boliviako indigenen musika. Azken finean, Amerika kolonialismoaren ondorioz ezpalitz, elitzateke gaur ezagutzen dugun kontinente heterogeneo hori izango, eta indigenen arteko harremanak bestelakoak irateke. Beraz, nahiko lotutako komunitateen arteko ipuintxoa antolatu dugu. Hain zuzen ere, zoriontasuna eta aberastasuna lapikoan sartu eta realitatea usukaldatzeko, ez azken finean hori zer uste duzu egiten ari naizela. Ongi bizitzea suma kausai irati kontzeptuare agertzen delako indigenen imaginarioan eta eurek munduari erreparatzeko, begiratzeko duten moduan bertan, ez? Bai, esaten genuna, ez? Azkenan gehiago edukitzea ez dela beti hori, ez? Ez dela zoriontasunaren erreflejo, ez? Eta beraiek ongi bizitzea defendatzen dute kontzeptua, eta horren arabera duintasunez bizi behar da. Baina duintasunez bizitza ez egunero gehiago lortzea, baizik eta naturarekin eta gainerako gizakiekin harmonian bizitzea da. Orduan horrek guztiz aldatzen du, ez? Garapenarekin guk daukagun kontzeptua. Eta hori azaltzeko badago, ez? Silvia Fernandezek Boliviatik kontatzen duna. Segundotxo bat, kontatzen duenik. La noción del vivir bien surge como
alternativa al desarrollo. Como diría el canciller boliviano, Choquehuanca, no es un desarrollo más, no es una moda más de desarrollo, no es un desarrollo sustentable, no es un desarrollo verde, no es un desarrollo sostenible, no, el vivir bien es una alternativa al desarrollo. El vivir bien es pensar la reproducción de la vida humana y de la naturaleza, en armonía, ¿no? En armonía con el cosmos y en armonía también con nuestras cosmovisiones distintas. Eta mundu indigenari iritsi eta kosmovision kontzeptua, ez dauka itzulpen errexa, baina bueno, munduari begiratzeko modua, imaginario kolektibo delako hori, agertzen da gabe, eta horrek ere laguntzen du, ez? Beste modu batera gauzak imaginatzen, ez? Beste logika batzutan bizitzen, ez irati? Bai, hortik, ez? Hortik, berriz ere hori, azkenean, pobreziatik, ez? Edo, eguneroko hortatikan, gabeziarik gabe, baina konstiente izan da nun bizi geran, ez? Eta bizitza horrekin, ez dela bakarrik, ez? Pertsona fisikoen bizitza, baizik eta naturaren bizitza ere kontutan hartzea, animaliena ingurukoena. Eta gehituko nuke mundua bera, ez zentratzea lurra planetan. Baitare, hori da. Ez, akaso ere hor oso tematuta gaude hor mundua, baina zenbat galdera daude argitu gabe, eta zenbat mundu daude horrez? Eta deskubrimendu horietan badabiltza, ez? Hemen bigarren kafean protagonista izan genuen hainbat espazio proiektutan, ikerketetan, eta dabiltzanak, baina noski oraindik. Gauza asko ezagutzeko. Aipatu dugu, Silvia Fernandezen kolektibo kabildeoko lehen aipamen hori, baina ongi bizi modelo ekonomikoak zer eduki behar duen edo modeloa nolakoa den ere azaltzen du ondo asko. El capitalismo, los modelos económicos neoliberales, se construyen en base a dos elementos centrales: la explotación de la naturaleza y la explotación de los seres humanos, donde el patriarcado es la base material del capitalismo, ¿no es cierto? Y proporciona a través del trabajo no remunerado de las mujeres, a través de la división sexual del trabajo, proporciona al sistema capitalista los elementos centrales de su sustentabilidad y de su reproducción. Noski. Egia esan, horrela entzun datenak oso logikoa eta errexe ematen du, ez? Claro. Hori da. Ze produzitzen dugu, ez? Ekoiztu beharko genituzke bizitza reprodukzitzeko, ez? Balintza horiek. Eta horrekin, nahiko beharko genuke, ez? Azkenean hori da, ez? Ongizatea zerk ematen dugu, hori behar dugu, eta jazta. Eta hori ondo dago, mai gainean badugu, baina lortu nola lortzen da. Zein da horretarako bidea? Claro, hori da galdera, ez? Izugarrizko galdera potoloa. Galdera. Aurreko astean ere komentatzen genuena, ez? Elkartzea eta oso ondo, baina azkenean gero sistemak behartzen bagaitu bestela bizitzera, hor kontraesan handiak daude, ez? Bai, baina niri bai gustatu zait pentsatzea, ez hau ez, gustatu zaigu ongi bizitzea, eta ez pentsatza bakarrik helburu bezala, baizik eta baita ere prozesu bezala, ez? Eta erabaki dezakegula orain, ez? Ongi bizitzea, bizitza modu bezala, eta orduan horretan eragin, eta horretan, parte hartu, eta bai topatu egu, hori ez, Latinoamerikan hainbat gauza pentsatu dituzte honen inguruan, eta Raquel Gutiérrez izena duen emakume antropologa batek oso ondo definitzen du zer egin dezakegun, edo gutxienez zein izan daiteken gure, ez, norbanakoaren jarrera pixkat ongi bizitzeko. Entzungo dugu. Necesita construcción de ámbitos para la autonomía material que sostenga nuestra posibilidad de autonomía política, pero nos tiene que habilitar, sobre todo, para poder participar políticamente en nuestra sociedad de una manera desbordada, gozosa y no únicamente instituida. No
Politan entutea de una manera gozosa, Parte hartzea politikan eta modu gozagarrian. Bai, eske hori da. Ez da erronka makala, baina izan, noski indartsua da oso. Oso, bai. Ez, eta batez ere hori, ez frustraziotik, baizik eta ez guazen parte hartzera, guazen ez, pentsatzera nolako bizitzak nahi ditugun, eta guazen hortik parte hartzera, hori, ez, modu gozoso, ez, berak esaten duen bezala gozoso batean. Instituzioetan modu gozagarrian parte hartzea bada iraultza, bada erresistentzia eta bada logika berrietan murgiltzeko modua, zalantzarik gabe. Eta hortatik ere behar dugu pixkat, saio honetan politikari buruzola alderdi eta zuzenan ez asko hitz egiten dugu, baina politikaz asko hitz egiten dugu eta iraultza ere askotan izaten da gurekin. Irati Trantxe, zu agurtu egingo zaitugu eta segitan izango dugu gurekin, dagoeneko hemen da, Maitena Usabiaga, baina arekin hasi aurretik iraultzari ere helduko diegu, etxarri prestatu kartela badatorrela lotura. A ver, venga, va. Iraultza, txuala zuzen ere, kantuarekin izango duguna, eta segituan sexua zariko gara, sexualitateaz, Maitena Usabiagarekin. Irati Trantxe, mila esker datorren azter artea, jo. Aio, Irati. Dímelo ya, necesitas descansar, ahora dímelo ya. Esperar es tarde más, porque va a suceder el verano del amor. Sé que va a suceder la revolución sexual y hace días que sabes que no, que a veces no hay que tener la razón. Well, are you ready to go? Tú que decidiste que tu vida no valía, que te inclinaste por sentirte siempre mal, que anticipabas un futuro catastrófico, hoy pronosticas la revolución sexual. Tú que decidiste que tu amor ya no servía, que preferiste maquillar tu identidad, hoy te preparas para el golpe más fantástico, porque hoy empieza la revolución sexual. Déjalo ya, no pretendas despistar, ahora déjalo ya. ¿A quién quieres engañar? Porque va a suceder el verano del amor. Sé que va a suceder la revolución sexual y hace días que sabes que no, que a veces no hay que tener el control. Well, are you ready to go? Tú que decidiste que tu vida no valía, que te inclinaste por sentirte siempre mal, que anticipabas un futuro catastrófico, hoy pronosticas la revolución sexual. Tú que decidiste que tu amor ya no servía, que preferiste maquillar tu identidad, hoy te preparas para el golpe más fantástico, porque hoy empieza la revolución sexual. Prueba, Are you ready to go? Milky Way. Iraultza sexuala. Honek bakarrik gitazoak egiten ditu. Bastante gotemazo da, bai. Jo. Bueno, arratsaldeon, Maitena Usabiaga Sarasua. Arratsaldeon. Tema zaite. Leon. Ondo, iraultzerako gogoz, sexuan ere. Joder, ojalá. Nun baitetik hasti barko dugu, ez? Hori da, oetik. Oetik gaitezen hori da. Bakarrik bikotean edo ikusiko dugu nola. Edo odeiean ikusiko dugu gaur nola.
Iruditzen bazaizu, ondo iruditzen bazaizu, hasiko gara gaurko sexualitatearen atala edo tartea hasiko dugu Calle 13 taldeko bultzatzaile izandako Puerto Ricoko residente artistarekin, berak kaleratutako abesti berriarekin, antes que el mundo se acaberekin. Entzun ikusten ari etzaretenok, eta alba duzue ikusi ere bai. Ba, alba dute ikusiko dute... Eta ikusten ari zaretenok, ba ikusi. Orain, residente kaleratu duen antes que el mundo se acabe bideoa, ez? Hortaz, arituko garelako jarraian. Entzun zuiek egiten gaituzuenok entzun, eta entzuteaz gain ikusten gaituzuenok, ba, ikusi. Hoxe. No sé cuándo estará libre la pista. Por ahora toca abrir las ventanas y llegar hasta donde nos lleve la vista. Cuando saldremos de nuevo, eso nadie lo sabe. Mejor por ahora nos damos un beso. Antes que el mundo se acabe, con tus labios escucho las olas del mar como suenan. Y los pies se me llenan de arena desde la cuarentena. Ni la pandemia más fuerte que anda matando personas me separa de ti. Por eso contigo la distancia social no funciona. Y si estás lejos no importa, porque la luz de la tarde nos une. De cerca o de lejos, tú me subes el sistema inmune. Y si la luna se queda sin noche y las mañanas se quedan sin aves, mejor por ahora nos damos un beso antes que el mundo se acabe. Somos solidarios por naturaleza, por eso cuando yo bostezo, tú bostezas, por eso yo te protejo y tú me proteges, por eso compartimos el aire que respiramos desde el mismo eje. Yo sé que el futuro es incierto, pero aunque cierren fronteras, no podrán cerrar el mar abierto. Pronto saldremos a dejar nuestras huellas en el suelo, sobre las nubes de nieve, bajo los lagos de cielo, a sentir el sol que nos vacuna junto al agua que nos moja, bajo cascadas que lloran frente a una selva de hojas, entre los bosques de flores de diferentes tamaños, los arcoíris que pintan las estaciones del año, como los colores de la ropa en pleno movimiento que cuelgan en los balcones para que la seque el viento. Y la mirada de la historia que quiere seguir contando, que a pesar de que peleamos, nos entendemos bailando. Perdimos el centro, antes de volver afuera hay que regresar adentro. Y que todo sea distinto y la verdad nunca se rinda. Hasta las cosas lindas deberían ser más lindas. Y si este es el final, encontraremos la belleza. Quizás en realidad ahora es cuando todo empieza. Quién sabe, pero por ahora nos damos un beso antes que el mundo se acabe. Antes que el mundo se acabe. Por ahora nos damos un beso. Bueno, argituko dugu bideo honetan ikusten direla munduko 113 bikote musuka. Ezagunak, edo ezain ezagunak, baina musuka. Esango nuke pelikuletakoak ez diren musuak ere agertzen direla, ez? Musu naturalak, gordinak ikusten dira musuak. Zuek nola deskribatuko zenukete? Benetazkoak. Naturalak. Benetazkoak. Egitazkoak.
Kuriosoa da, sare sozialetan galdera egin dugu, ea gustoko duten bi pertsona musuka ikustea. Eta jaso ditugu ezezko erantzunak ere bai. Bueno, ez dela izan gehiengo handi batek baiezkoa esan du baietz gustoko duela jendea musuka ikustea, baina bada, ez dakit horrelako irudiek, nolabaiteko deserosotasuna edo sortzen dionik ere. Eta, bueno, hori aipatzekoa. Hori gustatzen zaigu, ez? Zer sorrarazten digu, baina, bueno, gero, bideo honi ere interpretazioak egin dakizkioke, mila, ez? Ikusten ditugulako bikoteak, ikusten ditugu binaka, ez? Musu horiek binaka emandakoak dira, eta gainera gehiengo handi bat heterosexuala da. Homosexualak desente beranduago ateratzen direlako, zakitzuek hori da, ze irakurketa egin duzen. Hasieran inean zain, esaten ostras, ezin dugula izan, anistasuna agertukoa, ez? Eta egia gero ja agertzen doan einean, lasaiago, geratu biltzala. Nik uste tindula hau, honi buruz itzein dezagun, ez? Hau da polemika, ez? Marketingaren barrutik. Bai. Eta adinak ere, adinez anistasuna ere ikusten da, ez? Esan dugu munduko txoko ezberdinetako jendea da, bikote ez dakit anitzak, fisikoki, eta... Bai, hori da, eta adina ere bai, eta, bueno, ez dakit. Ojala, hortarako izatea, eta, bueno, behintzat mai gainean jartzea gaia. Gauzak horrela. Muixu asko daude hor, baino sexualitateako atarian daude oraindik, ez da? Horre atarikoetan harrapatu ditugu bikote guzti horiek. Ez nago ados. Edo muixuka bakarrik. Hori da? Muixuak zuk bakarrik atarikoetan ematen dituzu, Asensio? Ez, baina uste nun olakon batean maitenarekin sexualitate zariko ginerakoan, hori ba. Dena ez da lotu behar, Asensio, dena ez da lotu behar. Dena. Eta dena, muixuak ere sexualitatea dira. Bai, hori askotan esan duzu, baina hortik garatago ere badago sexualitatea, ez da? Claro, hori ere bada. Eta... Bueno, gaurko gaia, Maitena. Zindu bat zaituzte pixkat, porque hemen ikusten dut pixkat dena oso guai, baina, venga, osea, guazen pixkat ematea, no? Hombre, bai, Bai, noski, baina dena oso guai, argi gera dadila muixuak ere sexua direla. Bueno, muixuak, sexurik gabeko muixuak ere badaude. Ojo, cuidao. Claro, baiet. Bueno, eta erotikoak ez dira sarketa ere. Erotikoak ez diren muixuak? Ja, bai. Muixuan hitzak. Esan dezu arrate? Sexua ez. Gogo... Borondatezkoa ez den sarketa ere badago. Claro. Esanet, karo. Borondatezkoa. Lehenengo... Bai, bortxaketa alegia. Ja. Hori ere, esanet, lehenengo kapituloa galdu dugu. Estamos liando. Bai, ez baina... Asensioren burua, haintxe bertan. Nik lehenengo kapitulo oso garbi daukat. Bai, hori esangon. Baina, bueno, besterik gabe, desadostasuna muxuaren arekin, eta listo. Neretzat muxua oso sexuala delako, eta oso askotan zentralitatea hartzen duen zerbait delako. Punto. Ez delako atariko zerbait. Listo. Hori nire iritzea. Azkenean muxu ematea helburu balin bada, jazta ez. Osa, ez dula helburu gehiago egon behar muxu horren atzean, edo bai. Noski. Bideoan ikustezean, bikote batzuk muxukatzen diela oso erotikoak. Barkatu, ez diazuela ezer ulertu, Gainera ulertu. A ver, nik konzentratuko naiz. Ez, baina lasai, segi zuenera, hartu gidoia, heldu puarte gidoiari, eta esango diazuen noruntz goazen, muxuen bitartez, erotikaren digitalizazioan murgildu behar dugulako, ez da? Hori da gaia. Hori da. Bai. Vale, heldu. Goazen. Bueno, bai. Kasu honetan ikusi dugulako erotikoa den zerbait pantaien bitartez.
Ezta? Eta bueno, horrek esan nahi du, gaur egun, badakigu denok, digitalizazioaren eri esker, Ugandan dagoen norbaitekin ere, sexua izan dezakegula. Ez? Eta kasu honetan abesti honek esaten du, zure ondoan daukazunarekin, mundua kaso bukatuko dela, baina, behintzat, ebantzazu muixu eta gozatu zazu momentu hori, ez? Baina jendeak esango du, bai, eta nik aukerarik ez baldin badaukat inorre muixukatzeko, zer egin? Beste digitalizazioarekin lotzeko beste gai bat izan daiteke distantzia, ez? Distantzia sexua, gaur egun ze baliabide daukagun, sexua distantzian praktikatzeko. Bai, abantaietako bat dispositibo hauek edo aplikazio hauek erabiltzean da, ez du importa non zauden. Ez du importa ze urrun gauden, bata bestearekiko, ez du importa fizikoki non zauden, aldezu kalian egon, kontaktu hori tengabe dakau, zango dugu. Eta hori asko aldatu da. Eta galdera da, ez? Jendeak edo entzulek parte hardezaten, nahi badute, sexu harreman bat distantzian eta modu digitalean. Bai, ez, nola, izan duzue alako esperientziarik. Guk hori ere galdetu dugu eta gehiengoak esan du ezetz. Ez duela online sexu praktikarik izan. 100-tan, 67 ezetz, 123 baietz. Eta hori batek esaten zuen azala faltan botatzen duela kasu horretan, ez? Bai. Izan ditzakegu sexu harremanak online eta adibide izan daiteke Her pelikulan ikusten dugun errealitate hori. Ikusi ez duenarentzat, Her pelikulan protagonista, esango dugu ezurraragizko pertsona bat, sistema eragile batekin maite mintzen da. Adimen artifizialak elikatzen duen sistema eragile batekin. Eta harreman sexualak ere izaten dituzte. Ez, azkenean, elkarrekin. Eta buruak kola kortozirkuita hori ez, batzutan, gauza hauek. Pentsatzen den musika entzuten ari zaretela, enuen hain protagonista jarri nahi, baina... Denon, zati bat jarriko Horren polita da. Arcade Fireren son. Bai. Eta oso da polita, oso motela, baina ikaragarri ederra. Hor, gero galdera da ere, ea harreman hauek egiazkoak ote diren. Ez, jende askok zalantzan jartzen duen zerbait da. Egiazkoak dira, ez dira egiazkoak. Eta gero ere, Barkatu zain. Ez, beste puntu bat izaten dela, mesfidantza, ez? Gauzak online, sexua kasu honetan edo zerbait intimoa online konpartitzeak sortzen digun mesfidantza. Egiazkoa edo ez, noski egiazkoa da. Osea, zukola sentitza da lima ezu, zein besteak esatiko ez? Eta mesfidantzana, azken temporada hontan asko entzute dugu sexting kontzeptua. Gaude sextina gora, sextina bera, konfinamentuan, mugimendu asko de onda. Eta bai, honen alde txarra, edo arriskutsuena da, zuk azkenean sarea botatzezun edo zer, ez dela gozure esku. Osea, konpartitu da la informazio eta erabili aldala, zu kontrolatu ezin dezu moduan, ez? Orduan hor neurtu inberdeu. Zu badakizu informazio bat zehatzen egizela, bialtzen egizela, hori geldituko alazarean, eta gero horren erabilera, ez da hori zure esku, ez? Orduan, segurtasuna eta gogoa nahia, konfiantza, hor dena hartzea. Asensio lehen komentatzen zenidan Instagrameko segurtasun bermea. Bai, badira hainbat aplikazio ni naizola gaztetxoenen sistema digitaletan oso adituak, kaso gehiago kontrolatzen duzu, baina egia da badaudela bidalketa mota batzuk nun ezin ezun kaptura de pantalla egin, eta nun ezin ez, 5 segundutara argazki edo bialitako artxibori desegin egiten den.
Bai. Aratan ematen Borratu. Bai? Entzuten gaituzu Maitena? Zein, Maitena. Zuen nahi? Ez. Bai, batzutan Maitenaren audioak arazoak ematen dizkigu. Maiten, aurikularrak badituzu hortik eskura? Bai. Jartzen badituzu, segituan hau konponduko dugu. Eta bide batez, arrate galdetzen zenean hori da, ez? Instagramez edo badaudela, baina esango nuke beste aplikazio batzutan akasure bai, argazki bat bidali, arke segundu gutxi irauten dituela, eta gainera, aplikazioak berak, ez dio mugikorrari edo sistemari albidetzen ohiko pantalla argazki hori ateratzea, ez? Pantailaren argazki hori ateratzea. Horrek ematen du halako ziurtasunik. Gordetzearena baino, borratzearena, 100% fidagarria da, o... Bueno, akaso hemen zalantzan jarrezak ez du zerbitzu hori ematen duen, kasu honetan Facebook edo Zuckerberg jaunaren datu baseen errespetua. Baino, behintzat ez daukazu zalantzan, zure momentu hortako textin edo sexu virtual bikote izaten ari den pertsona horrek, etorkizunean erabiliko ote duen, eta hori asko gertatu da, eta zoritxarrez gertatzen da, ia beti gizonezkook emakumea erasotzeko, edo gizonezkook emakume batek eurekin egon nahi ez dutela gehiago, eta orduan ura mehatxatu eta ura lotzeko, ez? Eta horrelako kasuak asko dira, batzuk zoritxarrez gainera oso egoera tragikoetan amaitu dira, buruaz beste egin duten neskekin, ez dutelako nahi euren familiak edo euren inguruak jakitea moralki engezki ikusiak dauden biluzik diren argazki horiek, berak bidali zituela, ez? Eta, bueno, hori gainera, nik uste, sozialki behintzat genero indarkeriaren taldean sartu dugun zerbait dela, baina ez dakit legalki gaur egun nola dagoen tipifikatuta herrialde bakoitzean, baino gaitzarra da, kontuz. Bai, eta ikusi beharko genuke hor generoain parte hartzea ere bai, ez, emakumezkoen eta gizonezkoen artean, bueno, eta tartean dauden, tartean ez, beste hainbat genero identitate aztu gabe, zeinek egiten duen zertarako erabiltzen duten batak eta besteak, esan nahi dut, ez, ze helbururekin, eta, bueno, gu orain kasu honetan ari gara norberaren plazerrerako denean, ez, erabilera hori, kasu honetan, bueno, ezin delako, momentuan pertsonan etza delako, edo ala nahi duzulako, beste praktika bat bezala, bueno, hori gustatzen zaizulako, eta erotika ulertzen duzulako modu digitalean ere bai. Ez? Entzun zaitu hain. Bai. Vale, legalki oain ja ilegala da, zuri kontenido erotikoa da, eduki erotikoa dazkaten argazkiak, osea, nahi bialtze baizkien nik oiek erabiltzea. Ja, ilegala da. Leno ez. Osea, leno etzan negurtzen, baina hain bai. Osea, jakiteko. Gero ze puntura arte noiz gelditzen den hori ere ez dakigu. Karo, behin ja oso zabaldua dagonean gelditzen denean, bai, ilegala izango da, baina mina egina dago ez. Baina, bueno. Eta, bueno, digitalizazioa, sexualitatea, erotika aipatzen ari gara, eta ezin aipatu gabe utzi, aplikazioak edo ligatzeko aplikazioak bezala ezagutzen ditugunak. Zertarako erabiltzen dira gaur egun? Bueno, nik uste bere erabilera ja famatua dela, osea, jende asko erabiltze dula, eta bada eskaparate moduko bat, zu jartzen zure informazioa, ze gauza gustatu zaizkizu, ze gauza ez, zure argazki bat jartzezu, eta zoaz pasatzen jendia, eta aukeratzen, zein gustatzen zaizun aurrenengo impresio horrekin, ez? Eta gero behin bi aldetakoak ados bali badaude eta elkar gustatze bali badia, elkarrizketa aukitzeko aukera irikitzen da, eta hor ja, bakoitzak bere ritmoa eta bere gauzak. Funtzionamendu hori akaso da ezagunena edo, bueno, gure artean, ezagunena den eta zabalduena dagoen Tinderren erabilera, ez? Bai, Tinder, Grindr, Guapa, guzti hauek, hola funtzionatzen dute. Grindr bai izan zen, aurrekaria ez, edo lehenengo sortuten. Eta
denbora luzean arrakasta zuela, bestelakoak, ez? Hemen ere, heterosexualismoa, sexualitatea bizitzeko askatasun horretan pixkat motelago, ez? Beti, ez? Beti normatiboago, ez? Kontserbadoreago, eta bai. Hala ere, Maiten, aipatu duzu gehiengo, edo jende askok erabiltzen duela, eta bar, galdera egin dugu sare sozialetan, gure jarraitzoiekin komentatu dugu, eta 67% esan digu ez dituela erabiltzen ligatzeko aplikazioak. Ez dituela erabiltzen, 33%ak baietz. Baina gehiengoak ezetz. Eta... Bagerala klasikoak, edo akaso beharriko. Jarraian... Hogezurteroak! Jarraian ezagutuko ditugu gero pixka bat beranduxeago Euskaldunon ohitura afektibo eta sexualak, bai, joera, korokorrean. Aurrera xeago, aurreratuko dizuegu Inigo Arandiarekin elkartuko garela, beste Inigo bat, Inigoen taldera. Eta galdetzen genuen, zer bilatzen duzu ez aplikazioen bitartez, hori galdetzen dugu ere bai hemen. Eta batek adibidez esaten zigun oso momentuko zerbait. Ez zerbait serioa. Harreman batez, baizik eta plazerra, ez? Plazerra ez badaude aplikazio batzuk zuzenduagoak akaso bikotea edo aurkitzeko, ez? Mitik. Mitik. Bai, da beste batzuk hor pixkat mitik da mitiko, akaso, ez? Beste liga bat da. Baina gero friki xamarrak ere badaude, ez? Blistler eta jende denetari bilatzeko dago. Trinder dago, triguak iteko... Trinder! Nik eskizakit, orduan, egun berdinean horren beste gauza... Nik denekin, baina aldezu apuntatu bakarrik, edo bikoteakin, eta bat gonbidatu, edo zu gonbidatua izan. Eta gero oso interesgarria dago bat ere, nola da... Zukaletik ibiltzen zara eta lokalizazioa jarrita daukazu, eta ondotik pasatzen zaizun jendea nolabait erregistratuta gelditzen da edo. Eta orduan kalean, eta ez zaizu gertatu kalean eta trenean, eta horrela esatea, maite bindu naiz. Eta esatea, baina jazta hor gelditu da. Ez, gaur egun, posible da, ez dakit pertsona hori identifikatzea. Beti ere aplikazioan madauka, ez da? Claro. Osa, enekin existit ezala hori, eta bai, etxea jutezea, venga, berzeinekin topatu nahi zen kalian. Eta ateatzen segizu lista bat. Orduan zuk lista hortan, begirada hori, gurutzatu zean pertsona hori badao, pues, txak, emate jozu, eta... Hau da oso Black Mirror, Bai. Bueno, Black Mirror edo Hong Kongo protesta bortxaze disolbatzeko eta erabiltzen dituzten teknologien. Bai, antzekoa, klaro, azkenan hori da. Lokalizazioa erabili, bai, kontrolatzeko, eta... Koronavirusaren arira, LGTBIQ+ kolektiboaren inguruan, Seulen, Korean, astean aipatu genuen egoera. Arma arriskutsu bat dago egia da geolokalizazioaren saltxa horietan, ez? Herramienta guztia bezala, bere erabileran arabera. Eta, igu gertatzen, gauza guekin. Jendeak gehien Tinder erabiltzen du Maitena? Nik uste baiet. Bai, hori da popularrena. Nik uste, ospetsona eta horien erabiltzen da, mundu mailan hori da. Eta gazteekin zuk lan egiten duzula eta bar, ze joera dituzte? Gazteak Instagrametik eta. Osea, sare soziale, Facebooketik, eta ez. Beste plataforma bado, ez zela gogoratzen bere izena. Bada WhatsApp bat bezala, baino... Lobo edo, apen oitakon bat. Jode, Asensio, tío. Ez dakit. Baina gehiena Instagrametik. Ez que Instagramen, badakizu hau ez, gazteen artean kodigo bat dagoela, elkar follow bat egiten danean, esateko, kaixo, eta da,
hiru argazkiei, bereziki zar xamarrak balin badira, hola, klak, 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 3 like egitea, 3 atsegin dute egitea, Claro. eta agertzen zaizkizu 3 like, oain dela 2 urteko argazki batenak, beste bat oain dela ez da ginoizkoa, Eta horrek esan nahi du interesa dagoela, hori da. eta nik ere nahi dut, nola egiten da, beste 3 likeekin. Bai, oietenekin etxarri. Ez? Ez, Wow. Ja, nahi Hor dago lenguaje bat. Hor dago... Baten batean, hori pasatzen jo, 2 like argazki zarrei. Eta gehatzen ez nik jadina ez daukat igual gauza hauetarako. Nik nahi dut hori egin duen jendeak honei idaztea mesedez, osea... Venga, entzule gazteok, Snapchat izan daiteke aipatu nahi zenuena? Aplikazioa? Snapchat. Bai, oia. Baten ditu argazki eta mezuak. Badago autodestruktiboak hori gatxet inspektorean azan, ez? Galdetu ez, Instagramen berez, 24 ordutik behin borratzen dira, baino gero hor daude bideoak. Bai. Bai. Nola? Ez estoritan, Estoritan. Ez guari gara esaten, mezu pribatu bitartez, zuk argazki bat bidaltzen baduzu. Borratu egiten da? Borratu egiten da, bai. Bai. Miren, argazki guzti bidatitut pribatutik. Nik uste aplikazioana eta berria sortzen nahi dena dela, jende batekin baino gehiago aizeala hitzaiten une berdinean. Eta horrek panorama asko aldatu igu. Osea, fizikoki ligatze deunean, zutan igaude, ez? Eta ikuste bazaitut beste norbaitekin, ez zait asko gustatzen. Baina aplikaziotan, pentsatze dugu, jaun hartua dakau, ez da inerekin bakarrik hitzaiten. Jende gehiagokin nahi da hitzaiten, ez? Osea, fidelitatea gauza guztiak ere nik uste aldatzen doa zela. Hori ere ez dago ondo finkatuta, akaso ez talako asko egiten ontaz, baina imaginatu horrelako aplikazio batean, match bat, elkar atsegindun bat egin, eta aztezara norbaitekin izketan. Akaso gera zaitezke, bien bitartean, aplikazio hortan bilatzen edo bilagarri, zu bilatzeko moduan egotea, egokia da, pertsona horrek jakingo balu batean, bere lagun batek ere topo egin dizula eta zurekin elkar truke bat izan duela, hori guztia ez dago ondo, ez dago hitz egin. Harremanea anistasunaren mundua orokorrean beti da asko hitz egin gabeko mundu bat, baina horrekin ez egin nola... Nik uste eta asumitzen dela jende gehiagokin zaudela. Osea, denatatik nahi bakarrik aukeratzea eta nerekin bakarrik hitz egiten eutia, ez zait iruditzen. Osea, uste jendeak iteuna dela, benga, ez? Osea, zoruan bezala zeila bota, eta jun, zein dijoan hobeto, zein okerro hobeto sentitzen nahi zen, ez? Eta bajatean aztiak denak batera etortzen badira? Aukeratu behar da, edo ez? Google. Hori da, agenda. Aplikazioetan beste erronka izaten dela, elkar gustatzetik argazki bitartez, elkar hitz egitera, WhatsAppez, aplikazioaren beraren chat horretan, urrengo pausa hortik WhatsApperako pribatutasun hortara iristea. Hori ere kodigo bat, ezta? Azken pausa, elkar ikustea, eta horrez aurregutea. Eta nik esango nuke Tinderreko elkar, Tinder eta horrelako aplikazioen elkar gustatze horien gehiengoa, horrelako pausoren batean geratzen dela. Alegia. Normal. Bai, era la obra de Etxarri. Normal. A ver, zer da, osea, ni flipatzen nahi naizen, a ver, zeratikan ez da jendia gehatzen kalia, justo hain koronavirusan gati, baino. Ez? A ver, ez da egito, hain pixkan dizen ditzen nahi zemen aititar zaiuz, baino. Danetik dagoelako, osea, jende bat dago, laguna dazkat, ez ezaguna dazkat, pertsonalki ligatzeko kriston zaitasunak. Igual, etzun neska batekin hitzein bere bizita guztian, etzan atrebitzen, paus hori ematea, bere bildurragatik, o lo que seagatik, ez? Egia da, aplikazioen bitartez, nortasun oso anitzak eta gusto oso anitzan jendiak eroso aldula sentitu. Eta ja, jun lantzen, ligatzea, ez dakizer... Baina joera hori orokortua da, osea, egotea pertsona batzuk, zailtasunak dituztenak, okei, baina joera orokortu bat da ez dakigula gehatzen, osea... Euskal Herrian
Euskal Herria eta Bira, entzule batek idatzi nik ez dakit zenbat pertsonek erabiltzen dituzten aplikazio hauek. Ni erabiltzaile izan naiz, aplikazio izaten jarraitzen dut, eta konfinamenduko hilabete hauetan mugimendu handiagoa egon dela esan diezazueket. Aplikazio honek ere mugimendu handiagoa nabari izan dute. Euskal Herriko jendea barne mugimendu horren igoeran, alegia Euskaldunak ere itxialdian aplikazioetara xorro-xorro. Eta interesatzen zaiguna da mugimendua etxetik etxera izango zen. Bueno, ez aplikazioaren barruan nik uste esan. Horregatik ez zintzien gelditu, esan nahi dut mugimendu aplikazioaren barruan, ados. Ulertu dut ere izan zitekela argazki trukaketa bat, pixka bat, aipatzen genuen erotika hori online. Bueno, hori ere akaso gerora gertatuko zen, hori gertateke. Hain ez du esan entzuleak, entzuten ari bada, jarrai dezala kontatzen. Esango nuke, jende berri asko agertu dela, barkaidazue hola merkantilizatzea, baina, bueno, aplikazioen menuan, ez? Bilaketa menu horretan edo espazio horretan, jende gehiago dagoela. Elkar ezagutzeko aukera horretan. Maitena, gauza bat, esan dezu zure lagun bat oso lotxatia zela eta ligatzeko arazoa, mutila zen? Bai. Heterosexuala? Da, bai. Mutila da. Horre, badago, aipatu ezen heteronormatiba horren zantzua, ez? Alegia, kontatu digute beti mutiloi guk ligatu behar genuela. Eta neska zainaren rol estereotipatu zaharkitu horietan, oraindik ere, gauz asko kodigo horietan mugitzen dirala. Eta orduan, mutil bat, lotxati xamarra baldin bada, paus hori emateko, badirudia. Jodeuta dago. Eta hori ere, ez dakit 2020, ez? Bai. Nik alare esango nuke aldatzen ari dela joera hori edo, zer. Bai. Osa, nik uste, egia da tendentziak existitzen diala. Osa, nahi adibidez, pertsonalki gustatzen zait ni sartzia, ni jutia. Nahi etortze bali mazaizkit, ez zaita inbeste gustatzen, ez? Eta tendentzia horiek badazkau, bai? Bakarrikan dela rol batzuta, mutilak izan berdezuet danak horrela. Eta emakumeak izan berdezute denak horrela. Gauza guztietan bezala, hau da errorea, ez? Denak horrela ez gea. Eta ez izango... Ados nabarratekin, nik ere usteet, badira urteak hori aldatzen ari dela. Baina usteet, oraindik baduela gizonak, ez dutenak barneratu, eurek pauso eman gabe ere ez dala ezer pasatzen. Bai, eta emakumeak sartzen dianean bortitza aitea jende askoi. Ez dala ezer pasatzen eta asko pasa daitekela. Hori, eske hori pentsatu, esan dezunan hori, a ver... Ez bai, ez dala ezer txarra, ez dala larria, lotxatia balin mazara, lasai, bidirekzionala da, harremantzea, dena, eta sexua, eta guztia, ez, lasai, egon, baina nik uste rol hori oso inokula duta dukala, oso barneratuta, ez, eta bueno, logika heteropatriarkal horietan, gizonezko askorentzan nik uste movida badala, eski lotxatia naiz, eski ez da lasai, lasai. Bueno, bukatzeko, ezagutzen duzu inor Kaixo Maitian izen eman dagoena? Ez. Bueno, Kaixo Maitia, esango dugu, guk dakigula, Euskal Herrian sortutako gune bakarra da edo, Euskaldunak harremantzeko. Guk bada ezpada, gonbidatu dugu bertako sortzaile eta kudeatzailea, ez dugulako... Berak itzengo digulako hobeto ontaz. Inigo Arandia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Euskal Herrian sortutako gune bakarra da Kaixo Maitia? Gune bakarra harremanetarako ligatzeko, euskarazkoa bintzat, bai. Eta bertan sortutakoa, bai. Eta gaur egun zenbat euskaldun daude hor bertan izen eman da? Momentu honetan erregistratuak 6.000 inguru dago dira. Beste gauza da aktibo daudenak, baina izen eman da 6.000 inguru. Igual pasatxo ere, baina 6.000 inguru. Gunea edo aplikazioa ezagutzen ez duenaren zan, nola deskribatzen duzuzuk edo nola funtzionatzen du? Bueno, oiko, esan ez dut ezer asmatu, hortan ere neko abila izan ez beti, esan ez dute, nik uste kontua ez dala gozpila berrasmatzea, zenbait kasutan, bezik eta badauden gauza, nire kasuan izan zen euskalduntzea, lokalizatzea, eta euskalduntzea, eta da, bere garaian, gaur egunde badago, baina,
mythicmatch.com eta horrelako antzeko beste erdal atari batzuk egiten zuten gauza bera, baina euskaraz egitearena, ez? Bere evoluzioan du, hasieran 2007an sortu genuen. Eta hau 3. bertsioa izango izateke, eta bueno, evoluzio bat izan du, baina funtsean da datu base bat. Hola, gordin esan da, pertsonena dabiltzena beste pertsona batzun bila dabiltzena. Hori da, gehien bat, bikote bila, ez? Bai, bikote edo X. Osea, baina beste pertsona baten bila. Inigo, aplikazio ohiko horietan, euskarazkoak ez ziren horietan, jendeak perfilan batzutan jartzen du. Euskaraz hobeto, edo euskaraz badakit, edo maitean ari denak, horren beharrik eta kezkarik ez du, orokorrean erabiltzailea euskal diztuna izango delako, ez? Hori da, bai. Berez horrela dago, webgune osoa dago euskaraz, euskalduna gara, euskaratik sortu dugun zerbitzu bat izan da, askotan esan izan dira, eta zaren, euskaraz izate galdetzen, ¿por qué no lo pones en castellano? Eta bueno, erantzuna neko errexan da, ez euskalduna galako, beste gabe. Esan dugu euskaldunak harremantzeko gunea da, baina ez hori bakarrik, izan ere Euskal Herritarron harreman afektibo eta sexualei buruz ere kezkatzen zaretelako Kaixo Maitean. 2016an kaleratu zenuten lehen ikerketa bat, Aztikerrekin batera, eta laster bigarrena. Hori da, bai, gure helburutako bat, azkeneko bertsioarekin 2016an zabaldun, 2015 abendu partean zabaldu genuen azkeneko Kaixo Maitearen bertsioarekin batera, bai pentsatu genuen, ez zula izan behar soilik harremanaterako webgune bat, obligatzeko webgune bat, bai eta ere gogoetarako webgune bat ere izan behar zula, euskeraz, harremani buruz, sexuari buruz hitzeteko atari bat ere izan behar zula, eta sortu genuen bloga. Eta blog horretan, dauzkagu kolaboratzaileak, kontaketa erotikoak adibidez zaten, narrazio erotikoak, baina baita ere iruzkin modu guztietako iruzkinak, gai ezberdinei buruzkoak. Baina beti ere harremana eta sexuarekin zer ikusia dutenak. Eta horrekin batera, 2016an, pentsatu genuen interesgarri izango litzatekeela, euskaldunon harreman nahi buruzko edo sexuari buruzko ikerketatxo bat egitea. Pixka bat serioa dira, ez? Eta gogoeta etorri izan pixka bat, badagolako estereotipo bat, mito bat, eta nahi gendun pixka bat, guazen horri heltzea, ez? Eta horren inguruko horreketa egin, eta ikustea zer dagoen. Eta zer atera zen? Gezurtatu ziren, egiaztatu ziren? Ikusten nahikoa egiaztatu ziren, zuri txarrez esango edan. Bai, badaukagu, ez duna esplikatzen ikerketa horrekaz zergaitik. Bai, esplikatzen dugu, handi batean badagola estereotipo horren, bai estatzen dela egin batean. Eta orain hortik, 3 urtera berria. Aterako da, beste bat eguneratuagoa edo, zer aurre ikusten da, esan nahi dute, evoluzio bat egonda, zer galdetu duzue kasu honetan? Gure asmoa bazan, olatuak egitea, mez urtero, baina, bai behintzat guain kasu honetan 4 urtero edo egiteko asmoa badokagu, pixkat evoluzio bat ikusteko ere, gizarte maila kaldera berdin erantzuntzen zaien denboran zehar. Azterketa guztiak eta egina daukagu, Aztikerregia entregatu ditu datuak, falta zaiguna da, hori pixkat aztertzea, edo, datu kuantitatibo horiek horrei ematea gure ikuspuntua, edo behintzat ondorioak eta ateratzea, interpretatzea. Eta maketatu, editatu, pixka bat txukun jarri eta publikatzea, eta zabaltzea. Eta, bai ikusi, lehenik eta behin, gure zorionerako, egunean behin aplikazioaren bidez egin gendun, eta horra aprobetxatu gendun egunean behin tiroia. Azteko babeslea edo izan zineten aste horretan.
Eta hor sortu genuen, hor egin genitu, bi kanpaina egin ditun, bat kaixo maitean izen bateko, eta beste bat izan zen, sexu ingestara izen eman eta betetzeko. Esan 73 edo galdera diala, ez da motza, azkarra egiten da, baina ez da motza. Eta informazio asko ematen du. Eta hori aprobetxatuz, 8.000 inkesta bildu genitu. Bada, Bai. Inigo, jarditzakegu adibide batzuk, galdera hoien adibide batzuk, zer nolako... Badozkatze hor, edo nahiz... Ez, hemen txez daukat. Bueno, Inkestan egin zen dituzten galderaren bat edo bota dezakegu? Inkesta 4 atal nagusi ditu, bai? Lehenengoa, egoera afektiboari buruz, maitemindu zaude, maitemindu sentitzen zara, maitatua sentitzen zara, maite duzu zure bikotea, plo. Bueno, plo, baina ez, nik bete nuen inkesta, eta ez ziren oso, ez dakit, nola esan, errazak edo zailak, ez dakit horrela katalogatu beharko lirateken, baina galdetzen zenituzten, txostera galdetzen zituen gauza batzuk, ez, adibidez, zure bikotearekin, edo oraintxe bertan daukazun harreman horrekin, hemendik 10 urtera ikusten duzu zure burua. Zenbatera arte maite duzu zure bikotea? Zerta esaten duzu, egunerokoan nik gauza bekagian ez ditut planteatzen. Bai, eta pozten gara, horrelako goetata iristea. Lehenengo latuan iritsi zaiguna bai izan zen hori adibidez, eta hori guretzat, eske ja hori lortuta bakarrik, asebeteak geunden. Eta hain zuzen ere, eta bazeon jendea, bikotean osatu zuna. Eta adore pixkat behar da, ez zauten maitezu, igual sartu zian jakin gabe ze galdera. Nik badakit hori da, gertukoren batek egin zuela hori, eta gero zen, zer erantzun dezu galdera honetan, eta zuk? Eta zer, ez, pixkat hor? Eta jazta horretarekin, ez? Bete dute eta jazta horretarekin. Hori da. Bueno, badaude galdera, eta nik uste arrakastaren parte bat izan zala ere, galdera dihoaztek gehiago gora. Bai. Gaur hartzen da, baina bukatzen da nahiko gandorrarekin. Eta bueno, hor badaude afektiboa, pixkaixoa gazten da, gero bizitza sexualari buruz ere galdera desente daude, leialtasun eta harremanak, hor badago ere beste parte importante, interneta. Galdetzen zenuten ere, adibidez, urtean. Zenbat aldiz izan dituzu harreman sexualak. Eta guri horrere, nik taldean egin nuen modu individualean, baina talde bat ginean. Eta galdetzen genion gure buruari, harreman sexualak, baina zer da harreman sexuala? Astean zenbat eukitzaket, ez dakit, ez? Bueno, hor pixkat kontatzen, baina karo, hor ere duda sartzen zen. Hor, metodologian ere guk aipatu gendun, dena neko iriki hauzten gendun. Hau da, bakoitzak jakingo du zer da berentzat harreman sexuala izatea, eta guk ez dugu esaten penetrazioa denik harreman sexuala, ez dalako. Ez dugu esaten masturbazioa denik harreman sexuala, izan daiteke edo ez. Hor bakoitzak uste gendun, horrelako hainbat, ez leialtasuna adibidez, zer da leialtasuna. Leialtasuna ere batzuntzat izango gauza bat, eta ez datzutan beste bat, ez. Eta hor, horrelakoetan bai jartzen gendu metodologian, eta gero bakoitzak ulertuko du, irakurriko metodologia edo X. Eta hor uste gendun, hau da, guk galdetzen dian galdera oikoak egin genitun, inungo zeri jarri gabe, eta gero ja bakoitzak interpretatuko du eta erantzungo du interpretatu nahi du bezala. Eta nik uste hori zala ere asmoetako bat. Eta bueno, ondo juntzan, emaitza honak eman zituen, eta kopuruarena galdetu dezula zenbat aldiz, hain zuzen ere hori zan jatorrizko arrazoia inkesta horietana. Hau da, egiten da, ez da egiten Euskal Herrian, ez? Eta bueno, hortik antzetu horren pixkat kontu guztia, emaitza batzuk egon zian, interesgarriak zianak, eta guen bigarren olatu bat, egia esan, jasoitu datuak, baina ez nahiz egon begiratzen, ez da begako denborarik izan. Beraz, ezin aurrera dezakezu. Ezin aurrera dezakezu ezer, baina ez da tendentzia ere garbiegi ez daukazu buruan, Inigo. Ez nuke esango la tendentzia gauza batzutan bai da adibidez aurrekoarekiko jende gazte gehiago erantzun du, eta hori ona da. Aplikazio egunean behinek zer ikusia izango zuen horrez? Izan dezake. Eta baita ere, egin duguna da, adintate ere jetxin gendun, lehenengo latuan 18tik aurrera, zatu gendun,
eskatu gandun, bete dezake denok, baina... Bai. Eta guain ja esaten 16tik aurrera, sexualidade badagolako ere 16 urtetik aurrera, orduan ez dugu hori, ez dakit, horri uko egingo, edo ez dugu entzungorra egingo edo. Ez ikusia egingo, eta bueno, horrela egin gendun. Nik uste lagina asko zabalagoa dala ere, aurrekoan baino, batez ere adin, bueno, gazteagoak bai, baina baita ere zarragoak dianak ere, 60, igual urte pare bat, guendala urte baino urte pare bat gehiagoko lagin majoagoa dauzkagu, hori ere interesgarria zaigu. Zeona. Badagolako ere, eta hori zailagoa da, internet bidez egindako ikerketa da, baina badago hor ere, 3. adinean behitzen zaion horren inguruko sexualidadearen inguruko tabu. Bai. Gure gurasoak lartuan egiten duen? Bueno, aldunak bai. Espero dugu baietz. Eta bada tabu moduko bat, ez? Noizko aurre ikusten duzu aterako direla emaitzak? Olatu berri hau? Nik saiatu nahi ekaina bukaera. Ados. Ekaina bukaera. Bueno, gonbidatuko zaitugu bigarren kafea hartzera, Vale. Eta hartuko duzu gurekin batera, bigarren kafea, kontatzeko olatu berri harren berri. Eta horreko nahiz, noski baietza. Oso ondo. Inigo Arandia, Kaixo Maitiatariko sortzaileetako deatzaia, eskerrik asko, eta hori, hitza eman da, urrengo arte. Ondo izan, eskerrik asko. Agor onda segi. Eta Maitena ere... Eta Maitena ere bai, hori, datorren astera arte agurtuko zaitugu. Astea reuki. Zuk ere bai. Berdin. Astelenoi. Aio. Agur. Aio. Eta poliki ere, bagoaz, kantutzarronekin, etxarri. Bai. Zale. Duela 40 urte hiltzan Ian Curtis, gaur 40 urte bete dia, Joy Divisioneko abeslari hiltzanetik, eta bueno, ezagutzen ez dunarentzako, gomendatzen diot, Control izeneko pelikula ikusi dezala, ze bertan, esplikatzen du oso ondo, nola sortu zen taldea, eta hori dena, eta batez ere, Sam Rillik egindako aktuazioan hor fijatzeko gomendatzen dut. Ze kriston Nola esan duzu? Control. Pelikula? Control ditzen da pelikula, eta bai. Arrate, Josian lanean izan dugu gaur ere, ez da? Bai, eta begira, ze azkar elkarrizketatu dugun Inigo Arandia, zenbat egon gara Inigo Arandiarekin, 15 minutu, 15 minutu. Bai. Gero, gainontzeko entzulek, bai. Nola iten du horren azkar, tio? Bat eman dio ere, Nola? Martxelo Rubio aktorearen puntu bat ere badu marrazki hortan Inigo Arandiak. Ez dakit berezkoan, baina hor nik puntu bat hartzen diot. Begirada sakona, Bai. sexuala dauka argazkian. Ederra. Bueno, bihar badatora Ainhoa Marzol, bihar izango dugu azken nobedadeen edo joeren inguruan aritzeko, saio akustikoan ere etxarri, Joan egin zaigu etxarri. Bueno, reit izango dugu gure eta haren akustikoarekin ariko gara, sorpresatxo gehiago. Eta horrelako sorpresatxoak izango ditugu, eta gurta horretik, txarrire kontatu nahi nien, arrate, baino justu oraintxe naizek publikatu du berri bat oso gertutik harrapatzen dauena. 100 urtean lehen aldiz, euskara gehiago erabili da Tolosako kaleetan gaztelera baino. Bai, pentsatu dut, tira, ez da makala, jende asko egin du lan hori bermatzeko eta hori lortzeko, beraz behonde izuela, ez Tolosarroi bakarrik Euskal Herrian, Euskaldunago bat lortzeko, urtetan lanean eta borrokan bihar zuen guzti hori. Joy Divisionen abesionekin, bagoaz bigarren kafetik, etxarri, zu beste un batean. Entzuten zait? Bai. Ez zaizu ikusten, baina joan behar dugu, beraz, hori. Bihar ikusetan zungo zaitugu. Besarkada bat denoi. Agur. Astelenoi.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.